Album ilustratu baten irakurketa partekatuan gauza asko gertatzen dira. Imaginaziorako ate bat irekitzen da. Galdera irekiak, ideia berriak agertzen dira. Irakurketa partekatu horretan, hizkuntza zaratago ere, irudiaren irakurketa dago, eta hor magia bat sortzen da. Plaserretik egiten dan horrek, ekartzen du ere gero hizkuntzarekiko atxikimentu bat eta afektibidade bat. Gomendatzen dizuet, rato eder bat albunekin pasatzea. Askotan album ilustratua entzuten dugu, baina igual ez dakigu horren atzean ze magia dagoen edo zer topatu aldogun, ezta? Album ilustratua da liburu bat nun ilustrazioa eta testua dantzan egiten daben. Elkarrekin obra artistiko bata eta obra horretan bata bestearekiko menpekotasuna daukate. Hau da, ezinezkoa izango litzeke orokorrean, normalean, testua edo historia osatzea irudia ikusi barik. Bai, irudiak lagundu egiten du. Batzutan, irudi honek egiten duena da historioari aportazio bat edo elikatu egiten du. Beste batzutan, historioa kontatzen du gauza bat eta irudiak kontrajarrian ipintzen du. Batzutan ilustrazioak ere bere kabuz beste historio bat kontatzen ari da, ez? Eta osotasun horretan, obra horretan, badaukagu irakurketa bat, nun eskatzen du irakurlea, entzulea, parte hartzailea eta era aktibo baten irakurtzea. Testuari erreparatuz eta baita irudiari erreparatuz. Ordez, bestetik badaukagu liburu ilustratua askotan entzuten duguna, eta liburu ilustratuak daukana da, irudi bat eta testua, baina ilustrazio hori apaingarria edo irakurketa arintzekoa izango litzateke. Eta ez du ezinbestekoa istorioa osatzeko. Hori bereizteko entzuten dugunean album ilustratu bat zer da. Bueno, album ilustratuaren irakurketak ekartzen du irakurketa partekatu bat. Askotan, heldu batek umeei irakurtzerakoan. Bueno, hor badaude gertatzen dira gauza asko, ez? Adibidez, garapen kognitiboan, badago ulermena, badago memoria ariketa bat, asko liburu askok errepikatu egiten dute, askotan umeak nahi dute berriz ere liburu historio hori entzutea. Badago baita ere gauza oso interesantea, album ilustratuak oso irekiak dira, eta orduan pentsamentua eta iritzi kritikoa sortzeko material ezin hobea da, ez? Badaukagu ere album ilustratuaren irakurketan genero desberdinak. Askotan topatu aldugu poesia, poetikoa dan liburua, divulgatiboa dana, narratiboagoa dana, eta irakurketa horretan badaukagu, testu mota desberdinak ezagutzea eta estruktura literario desberdinak ezagutzea, ez? Irakurketa partekatu bat egiten dugunean, gertatzen dana ere, badago entzulea eta irakurlearen arteko plaserrezko esperientzia bat, ez? Abia puntua edo izen aldala hasi bat, gero norberaren irakurketa autonomoa garatzen joateko, ez? Liburu album ilustratuak eskaintzen duelako, gero ere zuk bakarrik liburu horretara hurbildu ahal izatea, ez? Normalean testu gitxi izaten dute eta irakurketa arin bat, eta baita ere, hizkuntzarekiko atxikimentu bat eskaini ahal digute. Album ilustratu bat aukeratzerako orduan, nagusiak batzutan bilakaera horretan bilatzen dugu mezu konkretu bat daukaten liburuak, eta aldendu egin behar gara pizka bat didaktikoak edo morala daukaten liburuetatik. Gure irakurketa guztietan, gomendagarria izango litzake gai askok lantzen dituzten liburu desberdinak irakurtzea. Badauzkagu emozioak lantzen dituztenak, dolua,
eriotza, adiskidetasuna, baina hortik haratago ere beste gai anitz asko topatu aldoguz. Eta aberasgarria izango litzake ez jaustea formuladun liburuetan edo laguntza liburuetan, ez? Gure aukeraketak zabalak, irekiak eta anitzak izatea. Bestetik, liburu bat, album ilustratu bat irakurtzera goazenean, kontutan eukin behar dugu beste elementu batzuk. Badaude koordenada batzuk irakurle moduan kontutan eukin behar ditugunak. Adibidez, oso importantea da aurretik liburua irakurtzea. Liburua ezagutzea, gero partekatzeara goazenean. Askotan, helduak aur literatura ikusteran, pentsatzen dugu erreza dela eta bote prontoan botatzea ez dago gomendagarria, ze beti dauka albunak irakurketa kapa gehiago. Orduan, gomendatzen dugu aurretik irakurtzea. Eta irakurle moduan, kontutan eukinda behar dugu koordenada batzuk. Album ilustratu bat, obra artistiko horretan, elementu asko kartzen dute parte kontakizunean. Hau da, para testuak, elementuak adibidez tamainoa, forma, formatoa, portadak, horrek ere kontakizunaren alde daude. Eta orduan, erakutsiko dizkizuet adibide batzuk, zuek irakurtzera zoazenean kontutan eukiteko. Bai? Adibidez. Tamaina aldetik. Bat izen alda, elefante baten historia. Igual, liburua handia izen behar du. Txikia kontatzen baldin badugu, historioaren esanaia ere aldatu egingo da. Forma aldetik. Adibidez. Non dago txirlo? Txirlo bat da, bolo bat da, eta bolo baten historioa kontatzen du, jolas bat proposatzen du. Orduan, formatoa importantea da. Formatoa luzenga da, boloaren eta bolaren mugimendua adierazteko. Bai? Beste batzutan, topatu algara oso interesantea dala portada eta kontraportada. Bai? Azala eta gainazala. Eta honetan, fijatu egin behar gara, batzutan ez dutelako ezer berezirik aportatzen, eta beste batzutan, istorioaren hasiera eta bukaera ere hor gertatu aldalako. Adibidez, kasu honetan, hiru txerritxo hauek kontatzeko historioa portadan hasten da, eta jarraitu egiten du barruko horri aldetan. Eta liburuaren bukaera bertan emoten da. Hemen bukatzen da. Hemen hasten da liburua eta hemen bukatzen da. Beste gauza bat kontutan eukin behar dugula, eta liburu guztietan ez dala aipagarria, dira guardak. Bai? Papel hau lotzen duena portada eta lotzen duena barruko horriak, papel honetan batzutan apaingarriak bakarrik topatu alditugu, baina beste batzutan ere istorioa bertan hasten da, edo pistaren bat eskaintzen digu, edo inkluso beste irakurketa edo istorioari gehigarri bat. Eta atzeko guardetan ere, historiaren bukaera aurkitu aldugu, Dorotearen kasuan moduan. Beste gauza bat, arreta jarri behar duguna, bada testua eta irudiaren arteko harreman horretan batzutan zelako jolasak dauden, ez? Eta hau adibide ederra da, bertan portadan agertzen dalako, ezta? Nire katua munduko kaikuena da. Eta historia honetan, inondik inora ez da agertzen katua. Denbora guztian, elefanteaz aipatzen da ilustrazioan. Orduan jolasten dute asko ironiarekin, sorpresarekin. Azkenean, album ilustratuak bilatzen ari direna da, zuk parte hartzea eta zu ere zure historio propioa sortzea eta irakurketa oso askea daukate. Bueno, guzti honekin, gonbidatzen zaituztegu, album ilustratua baliabide moduan erabiltzea, esperientzia atsegin bat eukiteko, atxikimendu linguistiko eta bebai kultura literarioa eta esperientzia literarioak izateko. Eta horretarako baliabide asko daude, era.eu zen ere entzungai plataforman bertan eukin aldozuez entzuteko ipuinak, albunak ere bideoetan badaude grabatuta, eta udal liburutegietan aurkitu ditzakezuez liburu zoragarri eta ederra hauek.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.